Elkarrizketan Asun Agiriano eta Maite Gurrutxaga. Kontentu erdun. Bai. Bai. Hain pixkat feedbacka jasotzeko gogoz, ez? Neri hori gertatzen zait. Liburue behin eman dezunen eta argitaratudanen, aurkeztu baino edo beretaz hitzein baino nahiago dezu besteak ze hitz egiten, zer dauken esateko jakin. Bai, jasotzen ari naiz, erabiltzaileen iritziak, irakurleen iritziak, jasotzen ari naiz, bai. Bai, etortzen zaizkit bibliotekara eta harrigarria da, ba, hemen ikusi dut hau, ero bestea ikusi dut, eta pozik. Bai, badoa. Eta oso lan personala da, ez? Bai. Nola izan da prozesu, edo hasteko igual ze beharretatik sortu zaizune ere, kuriosidadea dauket. Bai, ez dakipa, Maite, barruan zegoen gauza bat, kanporatzeko gogua, baina ez nuen barrenak ustu ere nahi, ez, da niko azkaratara zanra, ez, niko bultxada batetik etorri zan nahia izen zan, ez, da, etara zan niko erraz, niko azkar, niko... Eta gero aprobetxatu zenun bikoteka lantzeko eta hori da, bertan jarri zintuen Marinakin. Hori da, bertan ezautu nagoen bikotea. Marina ilustratzailea bikotera joan zanien eta biok elkartu gintuen, Arkaizkano eta Itxibera Alonzok, badakizu. Bai, Galtzagorri kantolatzen. Hori da. Bikotekan. Testuarekin joen eta Marina ezagutu eta han hasi zan harremana. Aurretik ez zineten ezagutu? Ez, keba. Eta nola izan da zure hitzek ilustratuta ikuste hori edo? Prozesu oso polita, aberatza, harrigarria dana, aldi berean, konplize oso ona izen da abentura honetan Marina, eta berabe sartu zen historian buru belarri, eta, bueno, badakizu, aste intentzo horren ondorioz, oso ondo bertan, bikotekan, baina gero gogoratu pandemia garaian geundela, eta etzan erreza elkarren prozesu bateratu hori horrela modu horretan jarraitzea, ez? Orduen geunden, mugitzeko eta baimena behar zan garai hartan. Eta orduen elkartzea zaila zan. Ezkerrak, telefonoz eta mezuen bitartez, komunikazio hori bikotekan jaso genuen berotasun eta giro intimo hori ezala apurtu beste gauza guzti horien ondorioz. Orduen mantendu genuen bikotekak eman zigun bultxada ero berotasuna eta hori harreman hori esan epeldu horreatik eta jarraitu genuen elkarrekin, komunikatzen eta ondo. Eta beti sortzen zait kuriosidadea, besteek nola egin duten, behaien prozesuen nola izan den, album batek bai dula oreka oso espezifiko bat bilatu behar diola iruditzen zait hitz eta irudin arten. Eta zuk hitzak egin zen itxun, ez? Ulertzen dut lehenengo hitzak etorri ziela, eta gero irudik. Eta gero ondoren irudik ikusteak eraman zaitu hitzen bat aldatzera? Hitzak asko ez di aldatu irudiaren horreatik, ez? Hitzak, gero hasierako zirriborroa joan da aldatzen, ero bukaeran testu gehiago zegoen eta gutxiago dago, are gutxiago. Baina Marina garbi zuen ez zuela irudi asko aldatuko. Berak niko tinko zegoen horrekin bere hasierako, bai prozesu horretan berari elementuak ematen dizkion, hobeto irudikatzeko urrutitik, nolakoa zen, baserri baten bizimodua, baserriaren elemento osagai horiek, ez? Hola nik argazkiak bidaldi egiten dizkion eta berak txertatu bere teknika horretan, ez? Claro, bikoteka egitea lana, azkenien
oreka bat egon behar da esaten duzu moduan, zure kasuan, zu zeuk egin duzu hasieratik bukaerako prozesu guztia. Eta hasieran bai, hitzak, Maite, hasieran bazeuden hitzak hemen klak album honetan, ez? Bai, bueno, sorreran nik uste izan zala irudi bat, lehenengo, sortu zen irudi bat edo pasazitza egiten burutik. Gero igual irudi horri liburu baten sartzeko eta erritmo bat emateko eta narrazio, irudi bidezko narrazio baterako hitz batzuk behar izan nituen, bai zeuden hitz batzuk behin da berriz bueltaka, eta hasieran bozetoa, oraindik bozetoa, zirriborroa zen garai hartan bai zeuden hitz batzuk, baina gero desagertu die. Ni irudi bidez kontatzekoa naiz, hor moldatzen naiz ondoen, eta bueno, bai feedbacka jasoz ere esan zitzaiten igual irudi bidez ja nahikoa kontatzen zala eta ez zula behar testurik eta uste dut azkenen ideia ona izan zala testuek entzea. Bai. Eta gero ere, bai da, saiatu naiz egiten liburu bat nun kontatzen den istorio bat, osea, badan protagonista bat eta bere momentu bat kontatzen den, baina baita ere beste istorio txiki asko daude edo beste gauza asko nun jarri begie. Eta nola irudik bakarrik dien eta testurik ez dan, uste dut irakurlea behartzen dezula hori, ez? Tira, ez dau testurik irudik irakurtzen saiatuko naiz, edo irudi bidez kontatuko zaitena. Eta orduan, gonbidapen bat bezala da, beste detaile askotan gelditzekoa, eta ez lotzekoa bakarrik testu eta protagonistan historio hortara, baizik eta ingurun gertatzen dien beste eszena eta gauza asko ere, irakurtzerak predisposizio bat bezala sortzen dizula, ez? Eta asmo hortan ere lagundu izan ditela ez izatea testurik, ez? Testurik, bai. Bai, azkenien testuak baldintzatu egiten du irakurketa bera, ez? Bai, igual fokalizatzen dizu. Testua irakurtzen duzu, ero irudiak irakurtzen dituzu. Orduen, begirada joan behar da, dantzan, ez? Bai. Bata bestearen gandik gertu, baina dantzan, eta... Bai, igual testua irakurtzen duzu, eta segitun zoaz testu hori nun aurkituko duzun irudin, ez? Testurik ez bada, irudi guztia irikitzen zaizu, eta ez dakite. Baina, bueno, halako... Hau dena igual da, gero konturatzen zean zeo zer edo gero zentzu bat bilatzen diozuna. Momentun prozesua izan da oso organikoa eta aldaketan egonda, ez bakarrik testu egaltze hori baizik eta irudik ere azkeneko momentura arte zenbait gauzek hartu duen zentzue azkeneko momentura arte aldatzen joan da, eta bueno, hori igual utzi diot gertatzen, pixkat modu intuitibon, eta gero orain igual esaten dut, bida, testuek ez izateak hortara albidetzen du, edo. Bai, eta ez dakit, nik hemen hasieratik klak horrek arreta deitzen du, klak hori dan reset antzeko bat, ero stop, ero berriz, eta liburuak bi momentu ditu bai, ez? Eta momentu hori erdialdean dago klak hori, ez? Izenburu hori berehala etorri zitzaizun, ero aldaketa laguntza izan un hortarako, eta... Ze importantia dian lagunen laguntzak, ez? Feedback horiek ez da? Bai, eta liburun horregatik agertzen di beraien izenak, ze forma ematen lagundu dute.
bai, hitza galtze horrek ere, eraman du igual, izenburu iriki bat bilatu nahi izatea ere. Orduan, onomatopeia batek, uste dut ondo biltzen dula esan nahi dana, eta aldi beren ez dula gehiegi lotzen historioa, ez? Eta libre uzten dula, irakurleak pixka bat nahi duen tokin gelditzeko, eta nahi duen geruzatan gelditzeko. Bai. Eta... Ez du trabarik egiten izenburu horrek? Hori izan asmoa pixkat. Osea, zeo zer bildu baino, hori, trabarik ez zitean norberan irakurketari. Ez da deskriptiboa, da, hortxe ez? Bai. Bai, edarra da, izenburua, eta, bai. Eta zure kasun, asko gustatu zait, adibidez, nola egin duen memoria ez dute zer gogoratzen esaten duzun guzti horretan, Marinak nola bilatu duen memori falta horrekin jolas egiteko modu. Bai. Irudi ezain bukatu bat edo, ez? Edo aulki bat utxik edo... Bai, nola bete dituen utxune horiek, ez? Memoriak haurtzaroan dauzkazun, ez? Gabezia horiek, ero utxune horiek, ez? Hasieran apenas dago marrazkirik, ez? Trazoa besterik ez da. Eta gero joaten da betetzen, ero joaten da, ez? Denbora pasa ala, ero... Bai. Bai, da, oraingo irakurketaldi honetan, da, irudi bat betetzen hasiko balitz bezala ez, baso bat betetzen balijoak bezala, gero berriro ustu eta berriz olako horre ritmo bat bilatu du, ez? Bai. Ze memoriak ere rekorrido hori egin dezak ez da, ibilaldi hori hasieran bai, baina gero hau ez, ero horre mugitzen zara ez, hola izango dote da hau, ero nik betetzen dudan utxunea izen da, ero kontatu didatena, ero memoriak egiten dituen bihurgune horiek ez. Bai, horretan uste dut asmatu egin duela Marinak marrazkien zera, ez dakit, soltiltasunetik, marrazki aberazgarri batera nola joan dan, ez? Eta gero berriz, utxuneak eta, bai, ederra, bere lana ere. Maindire hauek, utxik, ez? Horri bat izan lehikena, ez? Bai. Hori da, marrazki bakarra esango nuke, bai, aldatu egin dana hasierako prozesuan ez zeuden, maindire izara horiek ez zeuden. Eta hor ere jolasa da, eta liburua jolastia ere izan nahi du, ez? Orduen, garai batean, hor eskutatzera jolasten genuen, ez? Hor baserrian, hor... Ez que ezakit okerna hone, baina jakinda ez zu ezagutzen geha, eta badakit oso irakurzalea zehala, eta zure lanare horri lotuta daola, eta... Igual, beste behin hartu deten hontan liburue, iruditu zait badala, bai behar bat kontatzekoa eta, baina baita ere liburuei eta ipuiei eta historioi omenaldi bat bezala. Bai, ala da. Alako jose garrantzi daukean eta batzutan gauza bat ateratzeko ere zure errekursoa izan da ipuira eramatea, ez? Edo fikziora, literaturara, ez? Azkenien bizitzan elkar hizketa hauek, eta solasaldi hauek, eta lagunen konpainia, eta liburuen berotasuna horrek danak elikatzen zaituzte.